patroia izatea eta nola ez egunen batean barku propio bat izatea. Zenbat urte dituzu orain? Orain 19. 19. Eta noiz hasi zinen itsasoan edo noiz hartu zenuen erabaki hau? Jo nintzen lehenengo aldean izan zen duela 2 uda, hasi nintzela lehenengo aldiz itsasoan, baina duela 4 urte gutxi gora bera hasi nintzen formazioakin erdiko ziklo bat egiten, Pasaian. Itsasoa ere dagoeneko probatu duzu? Bai. Noiz probatu zenuen? Duela 2 udara gutxi gora, 16 urtekin. Aha, eta nola izan zen, uda hori? Egin genuen lehenengo bidaia gauez izan zen, hasi que bidaia osa pasan duen lotan. Eta lehenengo egunean bai pasan dula pixkat mareatu eta guztien, baina berara ohitatu nintzen eta oso gustora. Zer du arrantzak, zer du ogibide honek beste ogibide batek ez duena, Lauren? Nik esan guke lan aktiboa dela, ematen izun lasaitasun ekonomikoa, itsasoak ematen izun deskonexioa agian edo lasaitasuna, eta hori ez da edozen lanetan aurkitzen. Orain nago goi mailako 2. urtean. Eta zenbat geratzen zaizu? Listo, azkena da. Azkenekoa, itsasoa joango naiz, praktikak egitera, eta gero lanean hasi. Etorkizunera begira zure ilusioa zein da? Patroia izatea eta nola ez egunen batean barku propio bat izatea. Faltan botatzen dituzu lagunak, familia... Bai, baina azkenean bakizu zertara zoazen eta mentalizatuta zoaz. Baina gaur egun badago wifia barkoan eta dago komunikazio asko, hasi que da askoz ere ezagit, más o menos.